Eta aste osoan zehar gainera, Bai, saio bai. bereziak egiten ari gara, nik umetan amari esan nire ilaski. Noizbait atera nahi dut telebistan, eta lortu dut, baina oso gerora. Aste honetan, aurrek, oraintxe bertan lortu dute amets hori, eta etengabeari gara eurak hemen ikusten. Eta ametsak eta sariak ditugu besteak beste, kultur produktuetan gastatzeko dirutxua daukagu, familiarentzat egonaldiak, Irisarri landen, Portaventura daukagu final nagusian, ia zer gertatzen den, eh? Haze bidaia, ia zer gertatzen den, gure lehiakideekin datozela, Bikote bikaina, eta hasiko gara ezkerradetik, lehenbiziko bikotea, Aritza eta Urko ongi etorri. Kaixo, ondo. Karatetik ondo? Bai. Indartxu etorri gara? Bai. Bai, bueno, indar kontuetan eta aritzen baitira, Aritza herri kiroletan, espezialista omentzara lokotxak biltzen. Bai, hortan ibiltzen naiz. Oso ondo. Jarrita daukazu horrela errekorren bat, markaren bat. Ez. Bueno, pixkanaka dena daude egiteko eta. Aritzentzat galdera, nondik hasten zara, aurretik edo atzetik? Estrategia. Urrutitik. Urrutitik, zaila edalako. Os? Bai. Gaur, miluzen puntuak biltzen ere alaxi hasiko gara, alde batetik eta bestetik. Lokotx bilketan, eta bateria jotzen ere, bai? Bai. Bateri jolea zaitugu, Aritza. Baukazu bateria. Bueno, elektrikoa. Bizilagunek eskertuko dute. Hori, zalantzari gabe, baina alere aritzen zara jotzen, eta musika zaletasunak aipatuta, regetoia omen duzu gustoko. Bai. Parrandara eta joaten zareteia, dantzatzera? Ez, bino entzuten dugu. Orain ari zarete entrenatzen pixkanaka, eta bere aldamene Urko, eta hau ere kirolari kompleto baitugu, futbolean aritzen zara. Bai. Lekun berri? Bai. Eta pilota berriz? Betelun. Bi herrietan, eta bi herria dituzu erabat konkistatuta. Handitan izan nahi omen duzu futbolari profesionala. Bai. Talderen bati edoia eskaintza egingo diogu, ze taldetan nahi zenuke? Edozein. Edozein, Bai. fitxazeko rezagon edozein, eta bera ere bide batez, regeto izalea. Orduan, parranda girorik ez zaigu faltako. Ados bikote? Bai. Ongi etorri! Ondo pasa? Eskerrik Gure neska Claudiotik dator, ze moduz, irei de lur. Ondo. Ondo, dantzariak izango zaria seguru. Abeslariak bebai, da guazten zaliak bebai. Bai. Bai, iraide dantza modernoa itzen zoi, Bai. Barak eta bestiek. Lagunekin. Oso ondo, lur zu bebai. Dantza modernoan ibiltzen zara, Bai. zer da hobekien egiten duzuen dantza? Zein da? Izraki. Edo zer, musika jarri eta ja dantza egiten duzue. Ondo, norri izango dantereinu, bizatatik? Oso ondo, Bai, zeba, iraide? Nire ama andereña delako eta asko gustatzen zaizkidalako mea. Ta gustatzen zaizu eta zeupe bai, Bere nahizu bizi esan. estiloa gustoko duzu. Oso ondo, lur, youtuberra izango zara? Bai. Ai, Orduan, azaitezkeia esan ez, eman like eta arpide du, eta aprobetxatu, pantailan zaude. Bueno, neska, kondo pasan iluzen, eskerrik asko tortziarren. Bai. Eta hirugarren bikotea bikote zoragarri hau ere, Julen eta Estebe, azparnetik ongi etorri zer moduz? Ongi etorri? Untxa, zuek elkar ondo hartuta bereziki, ze lehiakideak izateaz gain, lehengusuak ere bazarete. Nork esan dio nori, guazen miluzera? Birak. Bai, Estebek eman zuen Estebek lehenbiziko urratsa? Juleneri. Estebek dio Julenek eman zuen, ez dago oso argi, hemen garrantzizkoa. Etorri zaretela. Julene, zuere dantzaria, kasu honetan, euskal dantzetan aritzen zara? Bai. Aha, eta horrez gain musikazalea ere, bai. Bai. ETS taldea aipatu duzu, Bai. zaletasunen artean. Izan duzu aukerarik eurak zuzenean eta ikusteko? Ez? Laizter, ez da? Izango da, Bai, izango laizter, da, bira seguru. mundiala egiten ari dira eta Euskal Herriko antzokietan, eta Estebe, beste alde, zuere kirolari trebea pilotan, zango baloinean ere aritzen zara, baita bertxotan ere, Estebe? Bai. Botako duzu hemen bertxorik edo... Bueno, momentuz ez, ikusiko dugu. Gustokoena aipatze aldera amets arzailuz aipatu duzu, aukeratu duzu. Trebea da, Baina zu trebeagoa, seguru. Ongi etorri bikote, ze ongi, etorri zaretela. Ei, eta ze ondo zuek bestalde horretan zaretela, astera goaz! Nondik datoz, gure lagunek? Andoa indik andoingo publiko zora garria txara bero bat jota izuela. Aita Larramendi ikastolako ikasleak hauek. Super sasointxu dauze, Ze txala honak. Zondo segi horrela, Erantzun eman da, azteko, gure saio azteko. Aritza Urko, erantzunak hor egongo die, eta izango die, eskua, hanka, buztana eta begia. Hanka edo zangoa, bai? Eskuekin trebea, hankekin? Bai. Bai, Eskuekin denetarik, gehiago, bai. eskuekin, hankekin, oso ondo. Hankekin lekumerrin eta Bai. eskuekin betelun. Trabezia ez orain, Oso ondo, balau aukera horiek izango dira erantzunak, beti, bale? Lauretako bat. 45 segundu, Aritza,
Zeurekin hasiko naiz, bale? Guazen denpora. Oina, belauna eta izterra zeinen parte dira? Hanka. Osondo. Eri pototxa, erakuslea, erdikoa, nagia eta txikia, non daude? Eskua. Osondo. Sugandila bati moztu arren, zer aterako zaio berriz ere luze-luzea. Bustana. Osondo mutilek. Ukabilkada bat ematen duenak, zer estutzen du? Hanka. Eskua. Zer erabiltzen dute eskupilotako jokalariek lasterka egiteko? Hanka. Osondo. Eta medikuek gorputzeko zein atalekin egiten dute korrika. Eskua. Hankakin, bai? Malkoak nondik ateratzen zaizkizue? Begia. Bale? Ea nolako ingles maila duzu Nurko? Zer da euskaraz hand? Eskua. Bai! Ez da zartu! Osondo! Denboraz kanpo izan da hori. Ondo, begira, aritza dio, ondo hasi gara bikote animatzen. Primeran, ze mediku ikusi ditugu aurko, Pino eginez, ospitale horren izena pasagar diazu. Osondo, 5:50 puntu, bikain. Clap your hands! Clap your hands, yeah. Clap your hands, txalo. Ederto, erantzunak eman da, neskak. Iraide, zeurekin hasiko gara, guazen denpora. Piano joleek zer erabiltzen dute pianoko pedalak zapaltzeko? Hanka. Osondo. Eta ostrukek, lepoaz gain, zer dituzte luze-luzeak? Bustatu. Hankak dira. Mutuek zer erabiltzen dute komunikatzeko? Eskua. Osondo. Eta itxuek zer erabiltzen dute braille sistema irakurtzeko? Begia. Eskua. Ostiko bat eman nahi duenak zer erabiliko du? Hanka. Osondo. Eta ikusi nahi ez duenak zer itxiko du? Begia. Bale? Non daude, Iraide, metakarpo ezurrak? Hanka. Eskuan. Gizakietan zerk izan ditzake kolore berde, urdina, marroia, edo beltzak? Eskua. Begiak. Polita balirateke, kolore egitako guztietako eskuak izatea, baina begiak izaten dira kolore egitako. Osondo, lau, asmatuta, 40 puntu bikote. Julen azkale zeuen txanda, zeue karituko zareterain, hor dauden erantzunak harrapatzen. Julene, hasiko gara? Bai. Guazen, denpora. Zer erabiliko duzu, futbolean edo zango baloian penaltiz gola sartzeko? Hanka. Ongi? Eta lau hauetako zein erabiliko duzu botila heltzeko, ez tebe? Eskua. Osondo, mai batek aldiz hauetako zer du? Hanka. Bikain. Kalean lagun bat ikusi duzu, zer erabili duzu aio esateko? Eskua. Osondo, ingeles batek ai esaten badu, zer da euskaraz? Begia. Bikain. Zer izten du pintxo txakurrak jolastu nahi duenean? Begia. Osondo, non dago femurra? Hankan. Julene. Osondo, eskorpioiek non dute postoia? Eskua. Bustanean! Ongi! Bikain, nagusitasun oso, 7 zuzen asmatuta, 70 puntu. Zoragarri. Eta momentu berezia orain, isil-isilik probara goazeta. Asko gustatzen zaigun proba hau, aritza urko. Baina, beti baitago ondo, animotxo batzuk jasotzea eta heldu zaigu bideo bat, sorpresa mezu bat, zuentzako. Harrituta, elkarri begira, zer ote da. Ikusi nahi duzue? Bai! Begira. Guarex Esplauta eskolako kidegea. Araitz, Betelu eta Arrazkingo eskupilota talde bat. Astero bezala, 2 egunez behin, hemen Beteluko frontoien elkartze gea. Anima urko eta aritza gure launek, eta seguro programan ingo zela. Aupa urko eta aritza! Frontoiko lagunak denak, Bai. pilotari on asko dago hor, Bai. Zuek ere bai, eta eurek bidalitako animoekin proba bikaina egiteko moduan. Honek indartzen du, ezta? Bai. Nor joango da Maira? Ni. Aritza. Zondo, bartzulekua, eta ez gaitezen, imintziok eta marrazten, erakutsi, ze sasoia daukagun, animo, denbora. Aukeratu bat, bale. Imintziok hasita, zondo, Satorra. Xagua. Venga, gertu. Arratoia. Bale. Kain. Ia marrazki bat. Zer da hori urko? Mendia. Ez? Ez. Esku bat hori.
eskua... Zerbaiten gainean, zer da hori? Ia, beste marrazki bat hau. Kotxea. Ez? Zer dago hor, begira. Barruan? Bai. Oea. Txikiagoa? Sofa. Umetxu bat hori, zer da hori? Xiaska. Bale. Kain. Futbol. Bai, ondo. Bai, ongi? Futbol. Bai, venga, zer da hori? Bola. Bai. Hola, Bikain. Osando! Ongi? Ondo, eskerrak, gola sartu dugun. Piano oso arraru esan. Bai, bateria elektrikoa eta pianoa... Kokodrilo bat ematen zuen Abstrakto hortzekin. xamarra. Bai. Baina beste irurekin oso ondo, Oso ondo, 60 puntu! Wow. Zorar, Iraide eta lur. Zok ere desiatzen, guazenen hain zaleak izan da imintzioka eta marrazen azteko, baina horretik zuentzako ere badaukagu sorpresatxo bate. Zuei ere bidali dizuete, edo bidali nahi izan dizuete bideo bat, ikusiko dugu? Bai. Begira. Labio guanezeko dantza modernuko taldeak animo eta zarte pila bidaltzen bizkizuegu. Hauekin aritzen zarete orduan dantza modernoak eta egiten. Bai, ez eitxurona, ze taldekide honak. Bai, Bai. horla dantzan gure jarriko bainatek, nor jarriko dugu dantzan, Maira, nor joango da? Lur. Lur joango da, oso ondo hartu lekua ba, eta ira deizuk hemendik ere bota proposamenak, eta saiatu asmatzen, gure laguntzeko gaudu eta. Bai, prest, apa Lur, denbora. Marrazen hasita. Kotxea. Bero, Autobusa. bai, segi Lur. Etxea. Etxea da, oso ondo. Teilatu dikasita, oso ondo. Zer da hori, Iraide? Karratua. Bai. Probatu beste zerbait Lur. Aldatzeko aukera dago, Ia, haue. Dantzatu. Bale? Dantzaria. Nondik sartzen da? Musika. Bai, oso ondo. Bai? Tableta, ordenagailua, telebista. Ah, bero. Horri Lur. Agian eskuetan izan berrezago kalkulagailu bat. Bai. Bueno, akaso zuek erabiltzen dituzue eskolan kalkulagailu erraldoiak edo? Ez. Baina oso ondo, musikan ikasaten nion belarrietatik sartzen dela, baina... Dantzaren buelta, ira. Iraidek ez du laguntzarik behar, Irurogei puntu! Horri. Eta hirugarren bikotea, Julene, Estebe. Jaso nahiko zenukete zuek ere sorpresatxo bat, itxa, Estebe, lasai, sorpresa daukagu zuentzat. leku hartzeko pres, baina aurrena lagune bidalitako bideotxo bat ikusiko dugu ba. Bai. Bai? Beira. Ale, Julene eta Estebe, irabazi edo galdu, plazera hartu. Ara, upaz parneko ordezkariak. Xantzan! Iparralde, ale. Ni luze, haupa, STB eta Julene! Haupa Julene eta STB aztarren azizte. Haupa Julene eta STB aziko duzue. Kasu Julene eta STB galduko duzie. Animo klase izan da hori. Azken hori. Nortzen, galduko duzu esan duena? Nera naia. Zurea naia, hartu lekua, Estebe, eta frogatu anaiari oker da bidela. Eta ariketa bikain egiteko gaizanetela. Ea, momentuz puntu sorta ederra bilduta daukazu eta segi horretan. Guazen, denbora. Marrazkia. Zer da hori, Julene? Zakit, etxea. Ez? Ea, Estebe osatu marrazkia, beste modu batera edo...
Oso ondo. Zertan ari da? Zertarako balio du horrek? Idatzi, estiloa. Estiloa? Bero? Arkatza? Bai. Gitarra? Bai. Beste marrazki bat? Ia ba, Julenez, ze tankera hartzen diozu horri? Oso nari da. Telefonoa? Ez? Begiratu? Zer dago Ongi? hor? Zer dari? Oea, bikain. Oso ongi. Bai? Azken hori ulertzen lanak izan ditugu, akaso? Matxin saltoa, intsektua, saltoka aritzen dena. Txirrita esaten diozue? Ez, matxin salto, Matxin saltoa bai hori zen. Hala Bai. zepentzen duten. Ezenekin nola egin? Ja, bueno, baina aurreko hirurekin bikain, Bikain, 60 puntu! Zola darri. Markagailuak nola duten ikusiko dugu, 110 puntu momentuz. Azkarateko markagailuan, 100 laudion eta 130 azparnen. Bikain. Eta tribu horren berbatatoz. Gogoratu, adi-adi, entzun, errebotea kontuan hartu, hemen berbek salto egin dezaketelako. Bale, Aritza? Proba honetan egon behar da klasean bezalaxe. Bueno ez, zuek erne egon. Aritza, hasiko gara? Guazen, lehenengo taula, denpora. Txaketa. Jaka. Janaldia. Uraza. Txaketa. Jaka. Janaldia. Domeka. Iraide? Txaketa. Jaka. Janaldia. Bai, Iraide, bota zerbait? Probatu bat? Txaketa. Jaka. Janaldia. Sardeska. Txaketa. Jaka. Janaldia. Otordua. Egun sentia. Argi hasta. Tenedorea, furtxeta. Sardeska. Igandea. Oso ongi! Hau da, hau! Leheniziko bikotea gazi taula eta errebotearen garrantzia ipatu dugu. Ongi. Bikain Julene oso bizkor, lau harrapatuta, 40 puntu! Oi? Iraide lur! Zeuekin hasiko gara bigarren tabla datorrelako. Bueno, zuek entzun eta azkar erantzuna aurkitu, Bai. Guazen, Iraide, denpora. Txoropitoa, inozoa. Txitsipilot. Txoropitoa, inozoa. Primerakoa. Julene? Txoropitoa, inozoa. Aire planoa. Txoropitoa, inozoa. Ergela. Kollarea. Txitsipilota. Aritza? Txoropitoa, inozoa. Ergela. Kollarea. Lepokoa. Albondiga. Txitsipilota. Hegazkina. Aire planoa. Mesedez, favorez. Arren. Oso ona. Primerakoa. Batek daki. Auskalo. Bai! Primerakoa! Zalantza hori izan dugu sartu eta da auskalo. Ba bai, sartu da. 100 puntu beraz zuentzat. Eta hirugarren tabla dakagu. Julene, Estebe, zeuk hasiko zarete erantzuten, Julene zeulena. Guazen, denpora. Laster, arin. Maiz. Laster, arin. Potegin. Aritza? Laster, arin. Agudo. Gutxienez, behintzat. Sikiera. Sarri, askotan. Maiz. Leher egin. Potegin. Muturra okertu. Kukutu. Laster, arin. Zeze? Laster, arin. Laster... Urko bat? Sikiera. Iraide? Laster, arin. Agudo. Gutxienez, behintzat. Tensio asko izaten baita proba honetan puntuak alde batera eta bestera. Azkenean, Iraidek eta Lurrek errebotean bat harrapatuta, 10 puntu!
Eta markagailuak onela geratu zaizkigu. Aritza Urko azte baten 210 puntu bildu dituzte. Laudion, Irairek eta Lurrek 110, Julenek eta Estelek Asparnen 170. Eta Laudiotarrak Irair eta Lur primeran aritu zarete, baina antza, markagailuan puntu gutxien zuek, honen bestez bukatu da miluzeko abenturatxoa. Pozik zaudete dena den? Bai? Eta baditugu etorri hona mesedez zuei emateko opari batzuk. Bi opari bat? Hau super esklusiboa da, Miluzeko kamiseta, Hau banezkat. Jojo txalo, gure lehiak Iupa, anda, bitu. Argi gorritzuen laudieko danak, gaur ikusten nahi ba. Iupa, hau banezkat. Eskerrik artean. Iupa! Oso no! Bigote zoragarria gazte honetan zehar, oso onak. Aurrera gina aurretik zazpikitxo bat ere badaukagu, iritsi zaigu Bilboko lurpeko satorretik, Bilboko metrotik alegia, kartel bat, iragarki bat baitago bertan, eta aldarrikatzen du neskamutilek eskubidea dutela osasunez eta ondo, hazi eta bizitzeko, baina egia da aldarrikapena xelebre xamarra geratu dela, derecho a la salud dio gazteleraz, euskaraz berriz, nosasuna eskubidea. Nosasuna, gure osasuna, nosasuna. Ez dakit mezkla raro egin duten, osasuntxuna ditugu, itzulpen hauek ere, orduan behin egiten hasita, osasuna aldarrikatu, eta ez nosasuna. Dira, bitxia da, eta alaxe ekarri dugu. Osasuntxu gure bibikoteak aurrera egin dutenak, beste bigarren fasa sailkatuta, azkarateko Aritza eta Urko zen moduz mutilek? Ondo. Orain arteko esperientzia zen moduz doa? Polita. Oso ondo. Julen ez tebe zen moduz? Ja. Bai, eta urduritasunak enduta? Bai. Obeki? Bai. Ongi. Bueno, Julene bai ez ere bidean. Bagoitza behar izaten du bere prozesua hemen eta orain, puntu gehiago jokoan, Aritza eta Urko definizio datoz, lehenbiziko Aritzarentzat, bigarren Urkorentzat bai, horrez txanaka, guazen bat, denbora. Kantatzea gustuko duena Aritza. Abeslaria. Bai, estrategia joko klasikoa taula baten gainean gauzatzen dena. Bai? Joko bat, taula baten gainean. Bai, nola da? Probatu? Xakea. Lehiakideak korrika jartzen dituena. Lasterketa. Bikain, gizakiaren asmakizun zaharrenetakoa da. Ondor! Gurpila. Irakasleari eskatu behar zaio komunera joateko. Baimena, oso no. Begien aurrean zerbait desagerraraztea? Bai? Maitea. Ez? Tatxan? Tatxan? Magia! Magia! Bueno, magia egingo dugu, 3 asmatuta 30 puntu zuen markagailura. No. Badakizu egiten? Magia. Badakizu holan triz eta Zuei? txampona atera, ez? Saiatzen naiz, Badakizu, Aritza? Ez. Bai? Kontuz? Ez. Zer? Urko zer? Txampona? Magia! Tatxan! Bikain, gero azaldu behar diguzu trukoa zein ote den. Gero, baina kamerak itzalitakoan. Julene Estebe, zuen txanda. Ikusi duzu horra gertzen diren letrek laguntza ematen dutela, beraz. Saiatuta probak egin, bai? Ia ba, lehenbizikoa Julenen entzat, denbora. Gosariko esnea ematen digun animalia. Bella. Boi. Hartz zuri eta beltz txinatarra. Panda. Panda hartza, bai. Elektrizitatez kargaturiko odei batetik ateratzen den izpia. Tximista. Tximista. Eta eskaileradun kamioi gorrian ibiltzen da sua itzaltzen. Suhiltzailea. Suhiltzailea. Hortuak eta baratzeak babesten dituen lastozko gizona. Txorimaloa. Txorimaloa, bikain. Ahoan beti bustita dagoen organoa. Mia. Telefonoarekin gurasoek askotan ateratzen digutena. Argazkia. Oso ondo. Isilpean gorde behar dena. Isilpean. Estebe? Isilpean gorde behar da. Inori esan gabe. Sekretua. Bai. Eta xake jokoan mugituko duzun animalia. Julene? Zaldia! Aitzongi! 80 puntu hau pasuek! Eroglifikoak orain. Aritza eta Urko? Eroglifikoak asmatzeko prest, magia egiteko prest Urko orain bebai? Bai. Eta danak asmatu?
Bale, Saiatuko. oso ondo. Badator lehenengoa, denpora. Maritxu, nor dariz? Irabazi arteko zein da hori? Nora zoaz. Nora? Zoaz. Oso ondo? Bo. Maritxu, nora zoaz. Ba, nora pertsonaia genuen, zoa eta az. Nora zoaz. Beste magia truko bat, Urko? Bai. Irabazi arte ikustezuia? Bai. Eta, gustuko? Bai. Ongi. Bale, bigarren eroglifikoa, denpora. Gaur afaltzen jango ditut. Ze falta da hor, erlojuen? Tak. Tak? Takoak. Oso ondo. Wow! Erlojuak egiten du tik-tak. Tik bakan neukan orduen tak falta tak eta o batzuk, takoak. Takoak. Afaltza dituzue takoak tarteka? Bai. Bai, Viva México! Eskutan jarri ere, bai? Bai. Bai, edo Zeonak. pilota goxoarekin aritzen zarete orain. Takokin. Tako ekin, Sasoia, Ia ba. Ia ba. Pelota gogorrak. Bai. Wow. Oso ondo. Hirugarren eroglifikoa, denpora. Gustatu ezarren garrantzitsua da. Ze ikusten da? Ze ikusten da? Zer seinalatzen dugu? Dortokaren zer? Kaparaz. Venga, euskeraz. Kapa. Ez. Dortokaren? Oskola. Dortokaren oskola behar genuen. Oskola. Eta aldatu. Egaitzik eta eskola. Eskola zen erantzuna. Garrantzitsua baita. Zeu gustoko duzu eskola? Bai, apurre bai. Bai. Eta oso ondo gainera, bi asmatu da 60 puntu! Zoragarri. Eskola eta eskola oso garrantzitsuak dira. Biak ere, oroa. Bueno, Julen, ez da beze moduz? Ja. Eroglifikoetan, trebeak? Ikusiko dugu? Venga, trebatzera gatoz, guazen, lehenengoa, denpora. Zuk ireki aurretik atea jo nuen. Toka. Zer da? TikTok. TikTok eta zer egingo diogu? Tokik. I aldatu? Tik-tik. TikTok. Tok-tik. Ez, irik ez. TikTok. Tok-tok. Bai, Bai. Bale. Zuk ireki aurretik, atea jo nuen tok-tok. TikTok ikusten genuen eta i hori tok jarri eta tok-tok. Ongi! Non eta ez duzuen zuek atea tik-tik jotzen. Bigarren eroglifikoa, denpora. Gehien gustatzen zaidan kirola da. Gol. Bai? Gola. Gol, baderantzuna ez dati, ze nota da? Ade. Ez? Ze nota da? Ze musika nota? Fa. Bai? Irakurri? Golfa. Ongi? Ba. Gola! Gol! Eta fa nota? Golfa? Kirola, golfean. Templerekin gainera, patxadaz, lasai, presak aritu gabe, golfa. Dotore, botat asmatu. Eta hirugarren eroglifikoa, iasmatzen duzuen, denpora. Plazaren ondoan dago, Elisa. bikain! Goazeneko pertsonaia, Eli, ikusten genuen, eta asa bat. Akenduta za, Elisa, bikain. Julene, goazen zalea izatea garrantzitsua izan da, eroglifikoa basmatzeko. Aurreko biak ere primeran, 80 puntu beraz. Zondo. Eta pilotariak gogor, aritzen omen dira, baina bereziki gogorrak dira. Esaldi bihurriak, Jantzi beharko ditugu takoak, hau, keinu hauek eta egiten aritzen zarete. Bai. Guak ondo berotu. Baina gian laguntza estra bat behar dute. Bai? Guk badaukagu hemen magikoak diren osagai batzuk. A ber, honek laguntzen du, amuletoak dira. Amuletoak dira. Batek askoak esan du segituan. Bixera. Eta bixera. Venga, Antxon. Txalo, Bortxe! Iupa! Kaskoak, Hau da! Bixera zuk. Eta horrekin listo? Amuletoek ematen dute... Ongi? Aur, urko ba espada ondo entzuteko, Bai, bale? ezta? Oso ondo. Ja, jantzita baina hobeto erantzita guk ere hauek jantziko ditugu. Oso ondo. Eta amuletoak denak. Venga. Ia, ba. Arita daurko, lehenbiziko esaldi bihurria bat hor. Guazen, debora. Hemendik. Hemendik. Nepalen. Hemendik. Hemendik urruti. Urruti. Nepal. Ez. Indian. Indian. Eta Nepalen dira gehienak. Ez, eta Nepalen. Bizi dira gehienak. Bai, Aupa oso ondo. zuek! Epa, oso ondo.
Osando. Sortea ematen du, honek. Si? Gustazu? Eski. Asmatzen zionien, aritza urko zer egin behar dugu? Zer? Keinu bat ospatzeko. Trapero itxura daukazu. Beatbox egiten badakizu? Ez. Nola, hasi zara eta. Bagarra. Venga, apurtxu bet. Vale. Eta urkok? Ez. Izan, urkok magia, momentu. Urko grantza. Urrengo saldia, hogatzen bokalak, denbora. Ugaztunek, Ugaztun, aragi jalea, aragi jale, handi, aragi jale, ak, hau, munduko, munduko, felidra, ez, deta gero bokal bat, felider, ez da felide, feliz, felido, Felidorik handiena da. Felidoa. Bai. Felido esaten hasi eta iaia beatbox egiten amaitu dugu. Tira. Badator horrengo ere, antola ezagun hau, denbora. kolore, Kolore. ederra, Kolore, eta ez kolore, beltzak, kolore, laranja, laranja, eta ez kolore laranja. Ederra. Ederra da. Dauka. Eta marra beltzak. Lastima. Punturik ez, baina Bai. gogoratu, Asmatzen Ja. nabiltz gauzak eta, Hori da. Eta horrengo esaldi ere badator. Guazen denbora. kati, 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 ez da kati? katu, Handi. aragija, Ez handi. Eta beste bokal bat? hau, handienak, Ez handi hau, katu handi hau. Igerilari. Ona. Da. leiaz bezala. lehoia, ez bezala. Bueno, batekin. Geratuko gara, 30 puntu. Aritza urko. Hemendik urruti Indian eta Nepalen bizi dira gehienak. Entzun dugu laranja dela. Marra beltzekin. Felidoa da, lehoia ez bezala, katu handi hau igerilari ona da. Zer da? Tigrea. Tigrea. Ikus dezagun. Oso ondo! Komodina, haukazue. Bikain. Sondo. Komoina. Gero sokatiran ezinbesteko tresna baita. Aritza urko, tigrek edo lehoiak, guztuko? Tigrek. Bai, Tigrek oso politxeti ez, Bik. Biak. Kantxan ze animalia zarete zuek? Lehoia. Lehoiak. Nere bai. Sondo. Koni ere bai, dio. Julen eta Estebe, esaldi bihurriak zuek ere nahiko bazen dute? A ber, Bai. Zortea ematen duen elementu hauetakoren bat? a ber. Ea. Zudurdun betaurreko polita hauek? Bai. Bai? Julenek hauek? Este bezen nahizu. Zortea ematen dute denek, Bega, guazen. Sondo. Hau Estebe? Jupa. Magikoak dira, Ni biherunik zaizkiri ideak, begira. Magikoak. Magikoak Dira. oso. Bai. Etorri atxan magoa eta da magia. Ia ba? Ja, magikoek. Oso dotore, Txalo bero, mesedez. Hau. Hau da, fundamentua, Julen Estebe, begiak ondo zorroztuta, betorreko gere baditugu. Guazen esaldi birri mila, badator lehenbizikoa, denbora. Munduan, Munduan, sei. Horietako. sei daude, Daude. Horietako. Ez. Bat. ez, munduan sei daude, Eta. eta, Horietako eta, bat. eta, Hau da horietako ez, bat. hau, Hau da horietako. Hau horietako bat da. Hori bai, Hori bai. hori bai. Osangi. Zugek bautago ordena ere baleko baitzen, baina guk geurea behar genuen. Lehenbizikoa, osatu dugu. Julen ez eusain dago? Sudur horrekin, ongi? Bai. Ez pentsatzea gobe, ba ez da. Bokalak, guazen, denbora. Lujalde. Erraldoi. Ondan. Honetan, bai? Ezagunak. Ezagunak dira, basamortuko. Bai? Pasamortua. Eta basamortuan eta sabanan. Sabana. Bikain. Hau da. Haupa. Osangi. Ez dira ba esaldiak osatuta gertuko horreza? Ez, Ez, ari zarete zuek sekulako lan egiten. Ez, Bikain. amuletoek sekulako Hori izango da, boterea hori izango da. eskaintzen diete. Pasegi hortan, hirugarrena, denbora. Jirafa. Jirafa? Eta lehoia. Jirafa? Gorila Ez, eta... jirafa. Lehoia eta gorila. Kontinente. Bai? Aurkituko... Kontinente. Honetan. Dituzu aurkituko dituzu. Bikain. Irutik iru. Haze puntu sorta.
Eta horrendik beste esaldi bat. Bokalak, bai? Demora. Klima. Beroa. Beroa eta ez ezagun. Beroa eta ezetasun. Ezea. Za. Aurreti bokal bat. Zi. Aurreti bokal bat. Izaten du. 3 bai. 80 puntu. Julen eta Estebe. Munduan 6 daude, eta hau horietako bat da. Lurralde erraldoi honetan ezagunak dira basamortua eta sabana. Jirafa, lehoia eta gorila kontinente honetan aurkituko dituzu. Ze kontinente da? Afrika. Afrika! Ikus dezagun? Ba! Oso no! Esanki! Koma baina! Eta segulako puntu sorta. Sokatira da bidean. Gure lehoiek hortzak zorrozu barko dituzte. Aritzak eta Urkok 120 puntutako moina. Julen eta Estebek 260 eta komodina. Ba, botere gehiago behar ditu nik, antenak eta betaurrekoak. Sokatirara goaz. Ba, Aritza Urko, zer bekasiko zarete erantzuten. Lehenengo erantzunarekin geratuko gara, orduen azkarregin, txandapasak be azkarregin, bale? Eta komodina daukazu erabiltzeko. Venga, sortean, Guazen, denpora. Zein izen jarri zaio irulegiko eskuari, sorioneku edo sorioneko? Sorioneku. Osondo. Julen Estebe, zegoen txanda, denpora. Zenbat arrautza dituzu, 2 dozena badituzu, 24 edo 22? 24. Bikain. Aritza Urko, denpora. Zein da adjetiboa, gogorra edo indarra? Gogorra. Bikain. Julen Estebe, denpora. Zerekin ematen dute musu inuitek, Espainekin edo sudurrarekin? Espainekin. Sudurrarekin. Zein da Baionako ibai nagusia, Aturri edo Urumea? Aturri. Bikain. Osondo, puntua erantzan, alde batera eta bestera. Akatxan dira irik egin gabe. Osondo, Aritza Urko, 6 hortan. Guazen, denpora. Eguzkia eta beste zer behar da hortzadarra ikusteko, euria edo lurra? Euria. Bai. Julen Estebe, denpora. Zerk du C vitamina gehiago? Limoiak, zitroinak, ala kokoak? Zitroinak. Bai. Aritza Urko, denpora. Mia aterata arnasa hartu daiteke. Bai ala ez? Ez. Bai. Zeren feria egiten da Baionan, Xingarrarena edo Marrubiarena? Xingarra. Bai. Komodinak, ba ez bada, gogoraraziko dizuegu. Hortxe daude, erabiltzeko. Erabilizkero denbora geratu egiten da, eta txanda pasa, rango bikotekideari edo bikoteari. Julen Estebe, zuek ere badaukazu komodina. Denpora. Zein dago Kolonbiatik gertuago? Venezuela edo Guatemala? Venezuela. Bai. Aritza Urko, denpora. Xalala riki-riki, dutxan dardaraka zerekin, urrotza edo beroarekin? Komodina. Urrotzarekin. Dutxan dardaraka, Hotzarekin. Horriga, bueno, komodina ere erabil daiteke dutxan. Guazen, Julen Estebe, zuen txanda, denpora. Abiron Baionez, esan ez gero, ze kiroletaz ari naiz, zaldi lasterketak edo errukbia? Errukbia. Bai. Aritza Urko, denpora. Izotza berotzean zer egingo da lehenago, urtu ala lurrundu? Urtu. Bai. Julen Estebe, denpora. Zenbat letagin ditugu ahoan, 2 edo 4? 4. 4? Ondo, Agin guztiak ondo zorrazutan ahoritza ditut hemen. Aritza Urko, eutxi puntuei, Gozen. Denpora. Nongo hiriburua da Donibane Garazi? Zuberoa edo Nafarroa bera? Zuberoa. Nafarroa bera. Zerekin egiten da humusa? Txitsirioekin edo babarrunekin? Txitsirioa. Bai. Julen Estebe, denpora. Zenbat da 18 bider 2, 36 edo 18? 36. Bai. Aritza Urko, denpora. Zenbat garren tantoan bukatzen da pilota partida bat? 21 edo 22? 22. Bai. Ondo dakite hori. Azkaratetarrek, Julen Estebe, oraindik ere komodina erabiltzeko aukera hor dago, Bai. Galdera ez badakizue, erantzun komodina. Guazen, denpora. Maulera joan bazara maskaradak ikustera, non zaude, Zuberoan edo Lapurdin? Zuberoan. Bai. Aritza Urko, denpora. Zein da esnebeltza musika taldearen instrumentu nagusia, gitarra edo trikitia? Trikitia. Bai. Julen Estebe,
denpora. Zerk banatzen du lurra bi hemisferiotan, ekuatoreak edo meridianoak? Ekuatoreak. Aitzongi. Eta... ez duzeko moina erabili nahi? Bueno, beharrik ez badago, ez erabili, oso ondo, aritza urko. Mutilek, denpora. Zer egiten da aurreskuan? Hanka altxa edo lurreraino makurtu? Hanka altxa. Hanka altxa oso ondo. Eta dantzan aritu garagu, hankak altxa eta behera eta gora denbora bukatuenerako aritzak eta urko 123 puntu. Eta Julenek eta Estebe berriz, 257 eta komodina. Aritza eta urko, zango zibilizareten biluzen. Ondo ongi. Bueno, ze bisita ona izan dugun guk, Ba. Zueko natorrita, Ze placer zuek ezagutzi, Harriko gara horrela kantxan pilotaria jartzen diren bezala, dotore, kameren aurrean. Ia? Guazen. Ia hartu, opariak. Ipa! Bueno, zemuz! Aritza, ze izan da honena? Ze izan da honena, miluzekuen? Korri. Torri, hemen jarriko gara. Ja? Ze izan da honena, zer gustatu datzu izen? Zuek ezagutza. Ze ona! Urko zuretza ze izan da honena? Rebaita zuek ezagutza. Oso bonita. Ze ondo! Han etxeko danak, eskerrik asko, azkaratek udek, nafarrako danako, ragur! Aura, aura. Hau da ikuskizuna, lehia bizia. Bikain, Julen eta Estebe, ja finalera sailkatu zarete, beraz. Hartu arnaz eta bota lasai. Kenduko ditugu, ja, amuleto guztiak eta. Hemen zorte beharrik ez baitago. Hemen talentua da, nagusi. Eta hori saritu egiten da, batetik. Bihar, saio, berezian, finaletan, finalenean izateko aukera izango duzu, Eta hor, irabazle suertatzen denak portabenturara joateko bideia irabaziko du. Baina argi, gaur, finalera heltze utxagatik, irabazi baitituzue, 150 euro kultur produktuetan gazatzeko. Osemo? Ze gutxi, esan du andoainar batek, nola? Ze gutxi. 150 euro? Bueno, eta hori gutxi balitz, finala gaur irabazizkero, Irrizarri Landera familia guztia gonbidapen sorta. Hori guztia jokoan. Epa! Julen Estebe zer, urduritzen hasi? Zarete? Ez, ongi. Marrazki bizidun zaleak? Zarete? Bideojoko zaleak? Bai. Bai? Bueno, ongi. Bai. Agian lagungarri izan daiteke. Gaur, kolore berezia duten pertsonaia batzuekin egingo dugulakon. Jolas, adidanok, gaurko eremuak zakuaren bilan, berdea, laranja eta urdina. Ondoren azalduko diren, fikziozko pertsonaiak, ze koloretakoak diren, asmatu beharko duzu, Berdeak, laranjak edo urdinak. Bai? Badator gure lehenengo pertsonaia. Eta Hulk izango da. Ze kolore dauka Hulkek? Berdea dela, Diegu? Nemo? Nemo laranja. Avatarreko nabiak? No, urdina dugu. Adostu dezakezu, Fiona, Bai. ze koloretakoa da? Laranja. Potxokina? Doraemon? Urdina. Urdina. Sonic. Sonic? Kostxan. Abiadura bizian egin dugu ariketa, Ongi ezagutzen dituzue? Ez bizkimi. Baina batzuk bai. Iru. Avatarreko nabiak. Zergaitik jarri duzue? Zer? Urdinak direla? Zakit. Ez dakit, berau eman. Urdinak dira? Oso ondo, pelikuletan agertzen baitira, eta ikusi ditugu, pertsonai argi, oso azkarrak urdin kolorekoak dira, nabiak. Hauen artean nire gustukoenetakoa izango da zalantza barik potxokina. Bai, Bai, eta gargamel eta... batez be potxokina. Gustatzen zaizu zuri? Bai, Zuei, Julen Estebe? Zakigu zer bai. Potxokietako emakumea? Bai? Ah. Eta urdina da, bere hile horiarekin? Bai. Bai. oso Bai. ondo. Potxoki urdin guztien artean, emakume bakarra. Eta hau ere, urdina, noski. Hulk. Badakigun ordan?
Bai, da azkarra dena bizke. Beldurtzen zarete Hulkekin edo ez? Ez dugu behiratzen. Eta noiz jartzen da... Berde? Zeget? Aserretzen denean. Oso ondo! Gu normalean gorri jartzen gara. Hulkeak beste botere batzu ditu, eta berdea da. Nor da Fiona? Da ogrearekin dena, Shreken. Errekekin egoten da, Fiona? Zagutzen zuten azuk. Eskolan biratu ginen. Eta... Fiona ze koloretakoa da, Julene? Berdea ustot. Berdea uste dugu? Berdea da? Ogrea bilakatu delarik. Hori da. Osongi! Trukakia daukagu. Esreken bikotea, bere ogorro maitea, Fiona, eta berdea hau ere, noski. Nemo, Doraemon eta Sonic ezagutzen dituzue. Bai. Aldatuko duzue baten bat, lekuz? Ez du aldatuko. Ez du aldatuko. Nor da Nemo? Ajaina? Bai. Laranja da? Bai. Oso ondo, nor da eta non dabil. Pelikula galdera horri erantzute maitzion, Nemo, galdu zen, eta euren bila aritu ziren pelikula horretan, naranja koloreko arraina. Nik laguntza beharko nuke Sonic norden jakiteko. Biziki fite astakiten nuna. Ezagutzen duzu, zebe? Bai. Biziki fitela zerka egiten dena hori da. Baina bideoieko baten. Baita, Marrazki bizidunetan be bai? egin izan dira. Gustuko duzu, Estebe? Bai. Eta ze kolore dauka? Ordina. Urdina da? Bai. Triku urdina. Abiadura bizian, ibiltzen dena, Sonic. Hemen sari asko ditugu. Bestak beste, biharko final nagusian zuekin egoteko aukera izango genuke. Kamisetak, katiluak, dirutxue kultur reproduktuetan gastatzeko. Gaurko finala erantzun guztiak zuzenak izango balira, familiarekin, Irrisarri landera, joango zinatekete. Estebe anaia eramango dugu, esan duenak galdu egingo duzuena? Bai, ez da, gonbidatuko dugu, bai, klaro. Eskadezan la belauniko. Bai. Horretarako, asmatu beharko egon nuke, Doraemon pertsonaia urdina bada. Ezagutzen zuie, Julene? Bai. Da gatu Katu kosmikoa da, bera. Ronponpon. Gora ta gora beti. Urdina da Doraemon. Bai! Hau batzuek! Zoragarri! Julene eta Estebe azte saioa. Eta sariak ditugu saria zuentzat. Hartu lekua, bera. Eta horazten, hau da sari pila zen. Torri. Katilu eta kamiseta batetik. Zuek! Kulturan. Hau bat Julene. Gastatzeko €150. Zemat! Eta familiarekin irrisarri ondara Haupa! Azteko barria pasatzen ari gara, eskerrik asko regotiarren. Etxeko gazteenekin egotie. Hau bat zuek!